Euskararen egunaren harira Euskaraldiaren bizipenak landu dituzte bermeotarrek, Bermeoko Goiko plazan. Bertan, herriko ikastetxe eta eragileek eta Euskaraz bizi nahi dut ekimenak 2018ko Euskaraldiaren bizipenak gogoratu dituzte eta aurrera begira bizi nahi dituzten bizipen eta desioak landu dituzte sare modura guzti hau landuz. Amaia Artetxe kazetariak lagunduta. Hemen bertako irudiak. Taldean, aurrepasoak egon duguz, baina geratzen da zuz egoteko. Horren kontzientzia hartzeko balio izan dazku. Gehiago egin ahala dugun sentsazioa. Konturatzen zin garrantzi daukan euskararen erabilak eta guk zin saltasun egiten dugun entrenatzaile euskaldunak topatzeko. Poza hain ekimen parte hartzailea izan delako. Jende asko euskaraz egitearen alde eta euskaraz egiten, unkigarria. Konplizitatea txapak daroa zak jendea askure entrenatzaile funaz eta juntikideak be ahogizi eta belarrez. Desioa. Euskaraldia ez daitela beratu intentzio honetan bakarrik erabilera epe luzeago bateko erabilera be igarri daitela, talde moduan hobetzeko daukaguzan gauzetan gehiago erreparatzeko balio izatea eta hutsune horrek gendiro betetek joateko indarra egotea eta zizilitaldeak behon eta gazten euskara sustitzeko alegin ekarpena egitea. Beñatetxe parek idatziz jasotako kontzientzia euskaltzale horren sua eta beroa mendez mende transmititu dira. Bidea egin duten familietan eta herrietan barrena, emakume naiz gizonen artean, bertan sortutakoen naiz etorkizuna gurekin eraikina izan duten kanpotik etorritakoen artean ere. Euskaltzaletasunaren su horrek berotzen eta elkartzen gaitu gaur ere. Kanpoko indar homogeneizatzaileen azpitik eta bertako askoren utzikeriaren gainetik, herri honetan beti egon direlako justizia soziala lortzekotan, euskarari eta euskal komunitateari bizi iraupena eta duintasuna bermatzea ezinbestekotzat jo duten gizon emakumeak.